Bueno, niri beti gustatu izan zait antzerkia, da gogoratzen ez, txikitan bai, zan plan ideala, ez? Igual, gabonetako, eskolan, gabonetako jaialdian egiten genitun gure antzerki lanak eta gure txorakeiak. Eta gogoratzen ez, pertsonaia ezberdinak egin ditut, oso kuriosuak. Adibidez, ni izan nintzen, behin San Jose. Gaina nekan Ile Luzia, ze nik 14 edo 15 urtekin ja melena bat nekan eta ora ibiltzen ginen. Eta Ile Luzia nekan gara jotan ebai izan nintzen Letizia Ortiz. Bazan da telebistako programa bat izan azun Furor. Eta zan abestiakin da, zan pixkat musikala bezala, da jolazen zuten mutilak nesken konta. Eta odan gukin ginen eskolan antzeko lehiaketa bat edo antolatu, baina famosuakin. Eta odan famosuak ginen Letizia, Felipe, zein gehiago, Isabel Presley, zeon ere bai Ete, extraterrestria, Ete eta Elliot bila juntzian, odan Elliot mutila zenez, da Ete ipini ginen nesken taldean. Eta nire avantaje txuri batekin, Letizia, igual, da gaina gure ondoko geran bazeon Mario, mutil alto bat, da hori izan zen Felipe. Eta ni guain aurkiakin mugitzen ez, nire gupil aurkiakin, gara jatan guain dikan ibiltzen nintzen pixkat, kojoka, baina oinez, atean nintzen estenatokira, eta gusto, con la melena paki paya. Eta hori izan zen eskolako garaiak, eta oso goxoki gogoratzen ditut. Eta gero ja antzerkia serioki, antzerki eskolan egon nintzanean ikasten, han beste gai bat zeia lantzen dezu zure lanbide izango den zerbait, no? Edo behintzat hori zen helburua. Da bueno, hemen segitzen dugu antzerki munduan. Gauza bat da, gure burua nola begiratzen dugun, eta beste kontua, besteak gainoan entzekoak guri nola begiratzen diguten, gure burua. Bueno, nola iruditzen zaigun guri ikusten gaituztela. Oan, ez un lío potente. Da, karo, nahi dugu beste ikustatu, nahi dugu egon guapo, ondo hitz egin, ez dakit, izan jatoak, majoak, eta dana ondo, baina, karo, dana ondo, zona tensioan, nahi dugu izan sexiak eta dana ondo. Baina, karo, dana ondo zer da, segun zainentzako, eta igual nire bezalako gorputz bat dakasunean da, ezberdina. Nire minusbaleagatik edo egia da begirada horiek ezberdinak izan daitezkela enaute ikusten beste edono bezala. Bueno, batzuk bai. Beste batzuk pixkat ez jakintasunatik edo beldurakin ez dakitezu inola hitz egin edo egia gizarteak esan digula ze gorputz dian erakargaiak da zeintzuk ez, horrek asko mugatzen gaitu. Esan digute telebistan, aldizkarietan, kalendarioak, de bomberos, tíos buenos, ez badezu enkajatzen, te jodes, nahi gata.
segitu behar duzu, ze zure gorputza da zure bizilekoa, hortik ezin ez batera, ojala, indarregu gure gorputzak zaindu. Eta maitatzen ikasi, edo maitatzen saiatu, ez da larraza, da ditugu gure komplejua, da una movida. Askotan hitz egin sexualitateari buruz, ze askotan galdetu diate. Nire azkenengo lanak honen inguruan izan diarako, egin genuen antzeslan bat, zezberdinak izenekoa, eta egin dugu pelikula bat, La consagración de la primavera izenekoa. La consagración de la primavera pelikulan bertan lantzen da asistente sexualen gaia. Gai oso ez ezaguna oraindik, askotan konfunditzen da, nazten da prostituzioarekin. Eta entrevistaren baten galdetu zeaten ere iritzia langile sexualei buruz. Danik hori defendatu egin nuenez, baina polemika bat sortu zen, hasi zen jendea bere iritzia ematen, kritikatzen, hori ez dela eskubide bat, hori dela biolazioa, ez dakize, jendeak hitz egin du informazioa izan gabe, edo ondo enteatu gabe, egoera bakoitza aztertu gabe, da pertsona bakoitzan sentimenduak jakin gabe, da kontua da egin badala informatu eta ez epaitu. Gure eguneroko bizitzan modu askotan deitzen digute gure ezgaitasunagatik, hitzei inportantzi handiegia ematen dio batzutan. Nahi daukalako izan politikoki zuzenak, dagoen jendea beldua ez bezala ibiltzen da, nola esango dugu, minusvalía, discapacidad, diversidad funcional, capacidades diferentes, da como, hori berdin du, zuk esan nebazuk puto invalido, baina behintzat egokitu gure kaleak, dendak, taberna, diskotekak, ez dakit autobusera igotzeko plataforma funtzionatzea, gero hitzak ez doin beste inporta, nire zue tabernan zartu eta dantza egin. Aukezea buruakin. Eta hori da, beste gaietan gertatzen dare bai, igual, gehiak, homosexualak, ez dakigu, gehan gay LGTBIQ+, gehan marikak zer gehiago. Ez que, lo tengo todo, Bueno, doin nire handak esan zian, tú un hijo muy completo me ha salido, Eres minusválido, artista y maricón. ¿Qué más se puede pedir? Bueno, eta gero esan zian, lo de artista, antzerkia dakana da magia berezi bat, publikoa hor daukazulako, eta momentuan erantzun bat, feedback hori dakazu, eta ikusten duzu zer funtzionatzen duen, zer ez duen funtzionatzen, berezia da. Eta dakizue anekdota bat. Nire lagun baten amak aktorea da, igual ezagutuko ez dute Petra Martinez. Eta ustenet behar gertatu zitzaiola, behin emanaldi bat, monologo bat edo izango zen. Eta haizan, ordu erdiko testuakin behar, bla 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 bla. Ikusitun publikoa ez zeola oso, ez zekala fundamentu asko dira oso bakarik sentitu zen. Espectacular gelditu zuen, igual no lo estoy haciendo muy bien, pero vosotros lo estáis haciendo fatal. Odan, gelditu zuen, nesantzun, venga, hasiko geha berriro, bale? Eta publikoa eskatu zion, adi egoteko eta dana energia hori emateko. Azkenean, publikoa esnatu zen, eta esantzun funtziorik onena edo onenetakoa izan zala, babaitu, animatu, publiko ona dara dugu.
guri asko laguntzen diguzue,